Bost, lau, hiru, bi, bat, bat. San Pedro irteera puntura, minutu bat dut. Pasadia. Bost, lau, hiru, bi, bat, bat. Castro, un minuto. Recordad que tenéis que dejar las balizas rojas, por favor. Quince, 10, 5, 4, 3, 2, 1, va. Orio, minutu bat. Hogeita mar segundo. Amagos. Amar. Bost, lau, hiru, bi, bat, va. Eman dute irtera lau traineruak, minutu lau luze izango ditugu, beraz, laizter izango ditugu lehen agizten dituzu maiatak. Txezu maianak, ziabo kabila. Zotan sartua dira. Hauen ere oraintxe bat ziabo gainean, Dila Tosti. Denbora hobea izango dute. Hauen denbora bederatzi minutu, 57 segundo, beraz, 5 segundo azkarro. Tiempo de San Pedro, 9:57, 5 segundos más rápido que Zubei en este momento. Hauen denbora, bederatzi minutu, 56 segundo. Tiempo de Castro, 9 minutos 56 segundos. Un segundo mejor que San Pedro.
Oriotara egin ditugu, talentuak gainean daukagu, oantxe duzu aukera animatzeko ere. Dira azken paradatan ziago gabila. Danak ere berdintxu izango ditugu. Orioren denbora, 9 minutu, 56 segundo. Tiempo de Orio, 9:56. Orio y Castro al mismo tiempo. A 1 segundo San Pedro, a 6 segundos, Zumaia. Orio eta Castro dute denborari gonena, 9 minutu, 56 segundo egin, segundo bat gehiago behar izan du San Pedro, 6 segundo gehiago Zumaia. Erlojuteko honetan Kastroko bat irudi bastarra helduko diotela, baina nara eta guztiz Zumaiarrak hemen ditugu, azken paradatan dira 20 minutu pasia dira, beraz 20 minututik pasako dut gaurko proba honetan, lau luzetara. Azken paradatan dira Zumaiarrak. Amaitu dute hau hemen da. Gure alde digan, eskerrak eman bakarrigan, hemen izateratik. Zumaia egin dago tempo 96. San Pedro ere, hementxe dugu da, azken egun metrotan dugu San Pedro tarra. Azken paradatan ditugu. Itxago hemen badaude, azken ligari begira. Hementxe azken parada. Amaitu dute bere lana. San Pedroren denbora, 20 minutu, 11 segundo, 34 euneneko. Tiempo de San Pedro. Segundo termino aldea dago, San Pedro Carringaldi, Zumaia Carringaldi. Ondorengoak Castro, azken paradatan hauek ere. Azken 5 paradatan dira. Hobetuko dute. Castroren denbora, 20 minutu, 3 segundo, 76 euneneko. 12 segundo, 2 décimas. Orio bakarrik falta zaigu. Tiempo de Castro, 20:03:76. Mejor tiempo hasta el momento. Orio tarra bakarrik falta zaizkigu. Hauek azken paradatan dira, honekin amaituko da gaurko proba. Alaxe izango. 20 minututik etxe dira bakarra. Hau Orio!